ikusten zalako eta ikusten dalako euskal gizartea daula udan basoa oten da bezala. Lehor inda. Nahiko dala pospoloa gota dena su hartzeko. Horrelaxe ikusten gendun da ikusten du euskal gizartea, ez da. Ikusten gendun gai balin baginen, era egoki baten eta modu egoki baten eta gaina haizek alde euki ezkeo, gai balin baginen txispa hori sortzeko, aukera asko zeudela, Euskal Herrin ilusiozko sute bat sortzeko, ez da. Bere ziklo ditun bezala, pertsonak eta herrike, bauzko gure ziklo. Eta gure hausnarketa zen, eta ia ez da sortutakoa noski, baina Euskal Herrin askon hausnarketa da ziklo berri baten gaudela Euskal Herrin. Baina zikloa dan bezala, uin edan bezala, ziklo berri baten gaude, baina ez da uinik altxatzen. Parametro guzti daude eta kontestu guzti daude, ziklo berri bat dala pasatzen baina ez da uinik altxatzen. Aurreko zikloa izan zen, baina da 53 urte, hemengo jende asko protagonista izan zinetena, eta orduan bai, honde 53 urte sortu zen ziklo hasiera bat. Sortu zen suspertze bat, sortu zen kooperatibismo sorrera, sortu zen ikastola, sortu zen eta inertzi horren aparra, sortutako uin horren aparra iritsi zaigu gure arte, ez da. Eta gu urte desente, egon geha pixat, gure belaunaldi edo, ni sartzen naiz hor, onera ditzen dut, errentatazio bizitzen dela. Zer egiten nahi geha guan, guri iritsi zaigun lekukoa, guri iritsi zaigun ereduri bezala, iritsi dadin, ziklo iritsi dadin, jaso duen bezala ziklo iritsi dadin, 50 urte, 60 urte lekukoa pasa dezagun, ez da. Zer egiten nahi geha. Eta zintzu die klabek, ziklo bat hasteko. Claro, ezin dana ziklo bat hasi, inundik inoa da, gauden egoeran, ez da, gure hausnarketa zein da egoera. Denbora gehiegi, guri dagozkiun gauza asko, delegatu ditu. Eta gure irakurketa da, autodeterminazio kontzeptue sortzen balin bada, 19. mende amaieran, Europan, 1905 urten, Noruega independizatzen da Sueziatik erreferendum baten bitartez. Mende terdin praktika hau eta kontzeptu praktikera eman da Europa ekialdea era bat aldatzen da. Eta ematen du mendebaldea ez da aldatzen, ez da. Ura mugarri bat izan zen bezala, durik ez daukegu 2014 urtea mugarri historiko bat izango da. Hau da, 20. mende hasitako superpotentzi bat erresumatu edan bezala, era eredugarri hortan bere lur eremu bati, era eredugarri hortan ustea bere etorkizena hautatzen, gure ustez hain da garrantzitsu adibide hori, mundu mailan estatu batek pedigri demokratikoa izan dezan, adibide hortatik aurrea askoz exigentekoa izango da mugarri hortatik atze izan gara baina. Eta gure zegoen bezalako gizarte batentzako adibide hori oportunidadea da aurrera pausu duten. Inertzi hori hemen izan aldi, etxen Europa zarrez. Orduan, haize horik badatoz eta paseko dira. Gure esku dau, haize horik aprobetxatzea da. Itxaso zabalen, itxasontzi batek aurre egiteko eta haizen indarra aprobetxatzeko behar berroazko dauken bezala oiar sendo eta zabala haize hori aprobetxatu da aurre egiteko, hori da gure esku dagoen helburu. Haize hori badatoz, oinarritik gizarte hau saretu behar dugu, sendotu behar dugu, oinarritik datozkiun haize guzti hori aprobetxatu eta gizarte hau posizio hobe batera eramateko, ez da? Zate haizeko badatoz, eta urrena ez dakit unez pasako dira, ziklo bezala. Zer da gure esku dago? Herri dinamika bat gara, Euskal Herria bere etorkizunarekiko eskubidea duela aldarrikatzen dugu. Zientzialitate desberdinetako herritarren elkartzea da dinamika honen indarra.
eta aldarri bateratzailea eta zehatza. Erabakitzeko eskubidea ez den beste aldarri dolorori ez dugu bultzatu. Hemen batzen gaituna da erabakitzeko eskubidea daukagu. Eta horren oinarridea 3 puntu. Nazio bagara, erabakitzeko eskubidea daukagu eta herritarren garraia da. Kitxo. Hortan bat egiten dugu? Bale, perfecto. Blindatu ezagun, zaindu ezagun gune hori, hasi gaitezen elkartan. Hasi gaitezen aldarrikapena ez da abertzalea. Gure aldarrikapena demokratikoa da. Eta horregatik, gure helburua da demokraten arteko indar metaketa bat. Zateo, erabakitzeko eskubidea ez da helburu politikoak, da prepolitikoa, edozein norabide politiko hautatu ahal izateko nahi eta nahi ez badan aurre eszenario demokratiko hori. Eta galdera kontragoa da, eta esate dizue, nola ez du nahiko pertsona batek bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea ditzea ez da. Nola ez da. Eta erresuma batun, 2009 urtean, Edimburgo parlamentun unionista bati, parlamentari bati, galdetu genionen, ura izan da bideoiontako posoa, ez da galdetu genioan. Zer iruditu bolitzaizuke, aurreko lehen ministro Britaniarrak, Gordon Brownek ez balizueke Eskoziarrei zuen etorkizuna erabakitzen utziko. Tapeak erantzun zigo, hori ez kenduko onartuko. Eskoziarrak erabakitzen eskubidea daukagu. Eta horregatik ezezkoaren alde lan egingo du. Zate guretzako Eskoziaren interesa asko zautu bermauta ere erresuma batu baten independentea baino. Hau da, han ez da dudatan jartzen. Hori da printzipio demokratikoa da. Hori ez da abertzalen aldarrikapen bat. Beste eszenario bat irikitzen zaigu ez da horrekin ez da. Horrez da hor. Horrez baiz da delegatzi. Izakate hau, Durangotik Iruñera jarrita dago gizarete honetan, minimo 50.000 lagun behar die, tarteko zapi bat dala. Eta gero, hor milaka lagun behar di, hor alperri da. Milaka norbanako ez da. Milaka protagonista behar di, milaka pertsona. Katalan egiaz, 1.000 pertsona kalea izatea ziren. Aurten ez 123 kilometro hau bezala, 200 kilometro gizakate egin duen. Gu ez ote gabe Euskal Herritarrak, gai izan dugu, honako oinarrizko eskubidateken. Eta 50.000 lagun. Eta elkarrenak adosune sortzen egin ez da. Hor, eta gaina importantena ez da, ia pixat hasi gala sinisten eta pixate, eta jende hasi gala Durango arte. Bilbo erortxe dut, pixat, hautaxe egunez gara Bilbo aiotako, hasi gaitezen, ikusko du. Guk eta goierretara badakigu, limite gauntinak ez dauzkegu. Hemendik 500 kilometroa, 800 kilometroa, limite gauntinak guk burun dauzkegu. Ustez, hemendik 500, ustez gerora, kriston arresie izango dan uste hortan, gerora, momentu honetan ez ditu bi pauso batean. Ez dago, arresie. Bezik eta gure burun dago ez da. Zari ez dakigu, honik ez dugu probatu, herri bezala hautzaino, limite horreino iritsi eta zenbateko arresi izango da. Igual arrazuen izango, igual kriston arresi izango, ez dakigu. Igual ez dakigu izango. Eta hondi bali mago goiti pasatzen, igual betik ez dakigu. Hasi gaitezen martxan. Hasi gaitezen martxan, hori bideo da. Horreak, guk duek ez dakigu, jarrera hau barneratzen duen herri batek, segurazki eta libre pentsatzen duen eta limiteite pentsatzen duen herri batek horren etorkizune eta hola pentsatzen duen herri baten etorkizune bi etorkizun diferenti dira ez da. Gaur du, nio beti izatetena 4 kilometro, 200 pertsona die kilometro bat, oiaren 1.600 pertsona izango ditzeke, tarteko zapi bat dukula ez da. Eskat, triste esan da ez da. Zegon aritzeken, eskuz esku, heldu eta bi hiriburu momentu ordu erdi baten lotuta eukitzea. Hasi, kanpaina hori oinarri batekin ez da. Horregatik garrantzitsua da, hemendik martxo 29ko tarte honetan, ahalegin berezi bat herri bakoitzen da eskualde bakoitzen ez da. Herritxi martxo 29a txikolan horikin da. Eta segurazki,
apiriletik aurra beste giro bat sortuko ez da. Gure deialdia da animatzen hastea. Pauso ematea, norabide honetan, ilusioa sortzen nahi den gune honetan, hemen denon beharra dau, eta lan bat daudu, izakatu ez. Ikusteko ze hileko gai izan.